urien txapak egoten zen. Bai. Eta gaztatzen iketza. Klaro, gurdian, eroten eta zeren eta askotardua, irina posuen eta askotardua. Eta gure ahi difuntuk gioen, gabarra bat alkilo ziren. Horra erandion edo lutsanan edortik. Hor, gabarra bat azertu, eta iketza etxateuen, ieuen, poleiegaz, behan imini, batel bat behan imini, eta bera handi goiti, atxeti berak imio zen goien azerak. Egurrek aso, atxineko denporatan baina egizten zelan emingo imion goiti duak, laguntzin hori egona, imiteko bazemek eta imioen polea goien azik bera, etxatuen goiti, itxosora. Gabarrek argetako, ez da? Eta gero, batelean, ze gabarri zintzartu eskine. Claro, orduan ganera, Armitzeko portu ondino dragabarik eta gongo santa. Armitzeko porture zen. Aurrera hau. Lehen urbitara. Bai. Zentrala baino, handi ona oti Armitzera. Claro, orduan atxatatik urteten ziren batelaz. Atxatatik, eta handi bera etxateun zera. Bai. Ziren, polean, etxatu zen iketzakuek. Eta gero, ontarik bateltxun edo sartu, txaneltxuen, eta zerara gabarra rapaztu zen, iketzakuek. Eta erotu zen, klaro, gero gabarra erotu, gero zere genoko, hasi zen, ari eta genoko algortara eta danera. Bai.